Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urretalu saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, Hondarribiko Iruzta txakolindegira joanen gara, eta bertan Marina Baiet eta Patxi Puiarenarekin solastuko gara. Ondotik bigarren atalean, Baztan aldera salto egin eta Lepkarozko gorabidea auzoan, Kortariko bordan, Julen Arburuarekin solastuko gara eta kontatuko dugu nola daramaten urtea. Eta azkenik, saioari amaiera emateko sindikatuaren atalean, Nafarroako sindikatuko koordinatzailea den Felipe Txetxikiarekin egonen gara. Orain honetan, Hondarribi aldera joanen gara, eta badakizue, Hondarribin gauza polita asko daude, eta horietako leku zoragarria, Iruzta txakolindegia, Marina Baietekin gaude, bera, enoturismoaren eta Iruztako dendaren arduraduna dugu, eta, azkenean oso ongirazera zagutzen du Iruzta txakolindegia. Eta, Marina, alaxe da ez, azken aldian xaloatekan urtarria zen uste dut, urbildu inelikan zuen txakolindegira, eta ordutik, gauza asko gertatu dire, eta, tartean, pandemia madarikatu hau ez. Bai, hala da, zuek etorri zinenean, dena oso ondo zegoen, oso polita maztia, oso ondo lan egin genuen, jasko usarekin, eta, martxotik itxitak egon gera dendan eta bisita gidatuaren arloan, eta, uztaian ireki genuen. Maztian, urte osoan lan egin dute, baina hemen dendan eta ez. Hori da, azkenean paralelo, bi gauza paralelo dire, alde batetik maztiak naturarekin kontaktuan zuen teknikariekin eguneroko martxa jarraitzen du, baina zuk esan duzun bezala, alarma egoera sartu zenean, bai edo bai, danak etxean geratu ginen, eta gero pixka bat alarma egoera desegin zeldikan, pixko baina ostatua, jatetxeak, zuek ere martxan jarri zinetelikan, limitazio edo prebentzio batzuekin. Ez dakit nola joan da pixka poliki-poliki, sumatu duzu asko, bat-ipat jende gutxiago ibili dela, edo nola zer egin izan du? Bisita gidatuan gauza da, hasi ginenetik, bisita nahiko egin ditugu. Normalean, igual udaran, denetatik genuen, atzerritarrak, bertakoak, nazioartekoak, eta aurten gertatu dena da, jendea etorri da gertutik eta nazioartetik. Atzerritar batzuk hasieran, baina gero Inglaterran eta itxi zituzten edo restrikzio gehiago jarri zituzten, beraz, Inglaterratik ez da jendea etorri, eta kantzelazioak eduki ditugu, baina oso bisitak azkeneko momentukoak izan dira, gehienak, baina bisita desente egin ditugu, konten gaude, dendan baita ere saltzen ari da, eta gero guk, konfinamenduan, gure produkzioa esportatzen da baita ere. Beraz, hemen ez genuen ostatuetara eta ostalaritzara saldu, baina pixka bat esportatu dugu, beraz, nahiko ondo alde hortatik, baina egia da urte hau oso urte arraroa izan dela. Bai, hori da ez, eta hor zuen ekoizpena, zuen txakolina hor dago, beti ere, danok espero duguna ez, aurtengo urtea geratu deia urteungoan bakarrik, batzu badiotea bakuna urte bukarerako etorriko dela, eta ez dakit, poliki-poliki espero dugu normalidadera bueltatzea ez, eta azkenean badakigu, euskaldunak eta euskaldunok ez garenak ere,
azkenean gustatzen zaigu alternatzea, jatetxeetan ibiltzea, ostatuetan, Hori da. familia artean, lagun artean elkartzea, eta txakolina lagun ona hortarako ere, ez? Hori da. Guk hemen, bisita gidatuak egiten ditugu, 2 motakoak, eta gero baita ere wine bar bat daukagu, baina logikoki, mahaiak, separatuak, eta kondizio on guztietan lan egiten dugu, eta hori, konten gaude. Benetan konten, zeren, uztailetik onera nahiko ondo joan delako, eta, orain ikusiko dugu zer gertatzen den usta garaian, eta urrian, eta, udazkena arraroa izango da, segurazki. Baina, guk konten gaude momentuz, eta positiboa. Bai, hori da, ez, azkenean, Hondarribin zaudete, leku politan, turismo bertako Euskal Herriko turismo ere asko egiten da Hondarribira, kanpotarra batzuk ere, eta azkenean, txakolindegi bat bertatik ezagutzeko aukera izatea, bisita gidatu baten bitartez, plan polita, bai udarako edo, udazkena edo dozen urtarorako, ez, azkenean gauza polita da, ez? Bai. Hori da, azkenean urte osoan erakutsi dezakegu gauza pixkat desberdinak mahaztian eta eta bodegan baita ere, segun ze garaian lan batzuk egiten ditugu edo beste batzuk, eta hori ikusten da. Bai, jende guztia du burutan txakolina esaten delikan, betiko txakolin txuria, baina, zuek adibidez zarete, ez duzuela bakarrik txakolin txuria ekoizten, ez? Ze txakolin motak egiten dituzue? Hemen iruztan txakolin gorria, rosé, egiten dugu, txakolin beltza baita ere, ez dira inbeste txakolin beltza egiten, eta ardoa pardunak egiten ditugu. Orduan, zuen abanikoa zabaltzen ari zarete, ez? Eta, azkenean, jendearen gustora zabaltzen duzue. Bai. Gero erakutsiko dizkizut botillak, patxi bukatzen detenean. Bai, hori da, badakigu patxi hor ondon duzula, patxi arduratzen da pixka bat mahaztietaz, eta berarekin jarraituko dugu solasean. Vale, Patxi, zer moduz? Patxi, lehen ere zurekin egon izan du gara mahaztietan, Patxi Baiarena, ez? Patxi Puiarena, bai. Puiarena, hori da, barkatu, bai. Patxi, orduan ezagit, orain barrenin zaudete, guraldi kaskarra dago, eta, ezagit, baina mahaztiak zuentzat guan ja tenore garrantzitsua da, orain ja ezagit noiz bilduko zuen usta, eta ezagit zer nolako usta heldu den. Badakigu konfinamentu eta gauza udanakin, mahaztia ez dela hortaz deus entetzen, bere martxa jarraitzen du, zuek ere kanpoan ere, zuen lan egiten duzue, zer nolako usta heldu da, zer diozu? Itxura hona du guztak aurten, egia erran. Berua izan du da, eta matxa, ongi portatu da, ez du guain gaitza problemikan, eta ongi ontzen ari da, gradu hartzen, ongi, eta itxura hona du. Hemendik aste pare batera ja biltzeko moduan. Bai, hori da. Gero, biltzen hasteko batipat ze hartzen duzu kontuta, noiz izaten da momentua biltzeko? Gu joaten gara begira ze parametro ditun, begitzen ditugu ze gradu duen, da baita ze azidezen ibilkiden, eta ikusten dugunean ditula gune ditugun parametruak, hasten gara biltzen, segun ze partzela bakoitzak izaten ditu beriak, eta handik hasi, eta parametruak ongi daudenean, biltzen ditugu denak. Bai, kilo kopuru aldetikan, badakigu, adibidez, frutarbola batzutan, sagarra ondotan da, urte bat hona izaten da, besteak askarra, mahastien kasuan ez, mahastien, ez du zertaz horrela izan berrik. Ez da hola izaten normalia. Hori izaten da segun zeuda berri izan duen, nola joan den loria eta hola, izaten da kantida gehiago gutxiko, baina, kantida gero ikusiko bilduta gero. Bai, printzipio ze itxura hartzen duzu, urtero bezala kantitate aldetikan da kalitate aldetikan edo? Bai, itxura ala du. Goengoz ematen du
kantitatez ongi biliko dela, eta kalitatea ere bai, gradua eta ongi hartzen ari da, azideza bajatzen, da itxura ona du. Bai, zenbatxo hektareakin zaudete momentuan lanean, Patxi? Guantxe landatuak amalau martxan, da beste biterdi martxan hasteko. Bai, osea, que bueno, aixa esaten da, baina gero zaindu behar dire, eta bueno, azkenean, badakigu lan asko ematen duela, eta batipat ezakit lanik garrantzitsuna zen izaten da masti batean. Bueno, azkenean dena, bai, podatik hasi eta gero mantenimentua, adarrak dena ongi sartu, eta belarrare motz mantendu, ez belarrak hartziak, eta denetik gero ja parametroak eta vigilatu, gaitza kontrolatu, eta bildu. Dena, azkenean dena da garrantzitsua. Batek fallatzen badu, bukaeran ez da deusen lortzen. Bai, garbi dago, bueno, azkenean, Hondarribia ere, txakolinarentzat, edo zuek zabeten lekua, Iruzta zabeten lekua, leku ona dela, ez? Ikusten da, ez? Bai, ongi dago, gainera dugu, kostan onduan gaude, baina gaude jaizkibelekin babestuak. Orduan beti babesian gaude, eta matxak ongi ematen du. Itzen da, ondure, guri ikintzaigu azkartxigo ondu, beste lekuta baino, itxasua aldera ematen dutena baino, babes honekin ikintzaigu lehentxigo ondu, eta ederki itzen da hemen. Vale, bueno, Patxi, hemendik aste pare batera edo hasiko zarete ja uzta biltzen, espero dugu eguraldiak ere laguntzea, eta bueno, uzta ona izatea. Eskerrak eman zuri, eta bueno, jarraituko dugu berriz ere Marinarekin. Vale, eskerrik asko. Horrela xe, Marina, ikusi dugu Patxik ongi zaintzen dituela mastiak, eta eta zu hortxe zaude orentxe bertan dendan, zure gibelkaldean, atzekaldean, hor badire Iruzta txakolindegian koizten dituzuen edari desberdinak, eta azkenean Patxik esan duen, instanten, aste pare bat barru, hasiko zarete ja uzta biltzen, eta gero txakolin berria etorriko da, ez? Bai. Hemen dakagu Iruzta aparduna. Bai. Rosé Brut Natur. Bai. Hori da, ez? Azkenean, txakolinak baliente ezberdina baditu, eta aparduna beste edari mota bat, behar bada ez zain ezaguna, baina, dastatzeko aukera duena, dastatu bezala, ez? Hori da, bai. Hemen gure guain barrean edo denda espezializatuetan aurkitu daiteke. Bai. Marina, usten zaitugu lanean, badakigu jendea hurbilin duzula ere, atenditzeko esperuan. Hemendikan Iruzta txakolindegiari eskerrak eman, zueri eskerrak eman, eta espero dugu uzta ona izatea. Mila esker. Vale, mila esker zuei. Ale, aio. Agur. Esan bezala, bidea aldera inen dugu salto, eta hortxe dugu Julen Arburua, Kortariko bordan, Kortariko gaznategian. Eta, Julen, lehenbiziko hau zaila iraian sartuak gaude, eta ezagit, hau zuentzat ere nola ez, aurtengo udaberri benetan arraroa ere, ez? Bai, arraroa da denendako, eta, moldatu egin behar, eta pasteko da noiz baitere, eta torko dira gara jobiak, aurten hau da tokatzen dena. Bai, zuen kasuan, behi gazna eta ardi gazna egiten duzue, ez dakit denboraldian noiz hasi zenuten da noiz arte luzatzen duzue? Normalean ardina hasten da Azar Hondarrean, abendu lehenean, eta kitzen dugu abuztu lehenean. Jakitu dugu aurtengo kanpaina, eta, behiena urte guzien, bai. Bai, orduan, ardiena kanpaina bukatua, ez dakit kilo edo kopuru aldetikan urtero bezala egin duzuen, edo aurtengo ere ikusita gutxixio, edo nola ibilizarete? Ez, igualtxo egin dugu azkenean, negore hona izan zen, eta azkenean igualtxo, beste urtetan bezalatxo egin dugu, bai. Aurreko bi urteak, zoragarriak izan duziren, egindako lana beti bezala lan ongi egiten duzue, baina kasu honetan, sariak eskutik etorri ziren, eta egia esan, izugarria izan duzen, ez? Bai, gondela bi urtekoa, iazkoa, lehen postu haunitz,
sari potoloak, eta, bueno, alde hortatik aurten, baina, esan bezala ez, arraro doa dana, eta, bueno, azteko abuztu bukaeran izaten zen Nafarroko txapelketa hartzai egunean ugarten, hori ere bertan behera geratu zen ez. Bai, hoxe, bueno, azkeneko bi urte asko onak izan ziren, eta, bueno, aurten pixka bat, hortxe, martxo apirilaldean nahiko triste iduru zuen, gero azken hilabete honetan eta arras ongi ibili da jendea, eta ongi saldu da, eta, bueno, konten horrekin. Eta orain justu izango zen orain, uarterak 3 bat, eta hori bin anulatu zen, eta momentuz bertze batzu segitzen dira aurrera, baina, bueno, segun, virusa bertze golpen bat izaten baldin bada, eski anulatuko dire. Ez dakigu oraindik zer ingo diren, ez diren ingo, pixka bat fetxa aiatzera kusko dire hien emaitza. Bai, zuek, egia esan, bueno, zuek bi gasnak, ardi gasnak, bi izenekin saltzen dituzu, ez? Bi motatakoak. Gogoratuko ditugu, Julen? Bai, bueno, kortariko izenakin eta bertzea infernoko gasna izenakin, bai. Bai, bat Idiazabal jatorri izendapenean, ez, sartua? Bai, hoxi Idiazabala izenakin da infernoko gasna, eta kortariko gasna Idiazabal sormarki gabe, bai. Hori da. Normalen bat suabexago eta bezatza hartxago saltzen dugu. Bai, eta zuentzat azkenean, bueno, alarma egoera bete-betean zelikan, eta etxean geratu ginelikan, eta, bueno, hor bai sumatu zenuten ez, pixka bat behar bada salmenta gutxitu zela? Bai, asmenta hortan, jende honiz ibiltzen zen hemen etxetik eta hola, eta ordu nahi gelditu zen. Eta egia erramar da, jende honitze eskari intzuela, etxetara eman ginuen, eta, bueno, nola baitere pasatu ginen, eta eskerra behar, rebezero hiei denei. Bai, gero ja, bueno, alarma egoera desegitean, ja, bueno, askatasun gehiagokin ibiltzeko aukera izatean, ba, bueno, zuen salmenta puntuetan, ba, sumatu zen gorakada berriz ere ez? Bai, ja, libratu zuenean pixkat, hasi zen lemiziko Nafarroko jendea, aste ondarretan eta holare ja nabari zen gehiago, eta gero ja bertze dena libratu zenean, orduan ja hasi zen mantxo-mantxo, eta uztaila ondarra eta abuztue hauniz jende ibili da, bai. Bai, orduan Kasi errandetik bertu zuten bezain bat edo gehiago. Bai, orduan pasatzen dire zuen gaznategi bertatik eta dendatik, ez? Bai, bizitak egiten dugu, eta gero etxe bertzeko hor, da infernuko horretare ondo daude, eta horren jende hauniz pastu da. Bai. Eta bizitakin ere aurten enbetzi jende, bai. Bai, bizitakin ez dakit nola antolatu izan zareten, izaten duzu egun konkretu batzuk, ordu konkretu batzuk, eta jendeak deitzen du, edo nola izaten da? Bai, pixkat gaten dire galdezka, eta guk egiten dugu aldugun fetxa batzuk eta ordu batzuk batu, ardin lana eta gasna eta dena segitu behar da, eta horren arabera pixka bat ordu batzuk batzen dugu, eta jendea animatzen den bezala apuntatu, eta gaten gara egiten. Horten talde txikiagok izan dire, bertzetan baino, baina moldatu ingara eta gustora, bai. Bai, eta, beti ere aurten behar bada hori sumatu da gehiago, bertako turismoa gehiago, ez? Euskal Herri mailako Euskal Herritarrak, eta, hurbilegoko jendea moitu dela, ez? Bai, aurten hoxe, leheno generala beti kanpoko izaten zen, Espaini mailako hauniz, baina, aurten igual gehiago ingurukoa eta bai, Espaini mailako ere bai, denetatik. Ingurukoa baino gehiago, bai. Bai, eta, ardi gasnak ez izatekin aski, behi gasna ere egiten duzu, ez dakit zer nolako eskaera izaten duen, jendea kontendoten da? Bai, ez da ardiena bezala saltzen, gasna suabeago da, eta hemen inguruen badu jaten da arrontongi, gero Gipuzko aldera eta ez da enbertzea saltzen, gehiago da ardiena. Hemen bada ohitura, inguruntan bada ohitura. Bai. Eta kanpoko jende ire, da gasna suabe bat, eta orduan bertzatik diferentziatzeko gustora gate duten gasna da. Bai, gasna, behi gasna igual ohitura unitzez dugunak, zertako erabiltzen da batipat, zertan jaten da, opilekin edo utxa ere ogilekin? Opilekin, gero nahi bada beratu ere bai, bertze gisa, eta utxa ere bai, bakotxa bere gustora. Bai. Orduan, pixka bat bestetikan hazin da bai ardiak eta bai esneko bai dituzuek, hortariko bordan, bazkatzeko saiatzen zaretezuek alik eta bazkaien etxetik ateratzen edo?
Bai, saiatu egiten gara, beti tokatzen da erostea, eta baina, bueno, saiatzen gara egiten aldugun guztia etxen egitea, eta erosten dugun ere kalidade honeko erostea, eta, bueno, orain ja hasi gara pixka bat barnetik bazkatzen, kanpoantaren lehortu du esente, oin uriunekin abertortzen den berriz ere pixkat, alain jateko bedere. Hori da ez, azkenean idor joaten bada, zenda kanpon izan dare, bazkarik ez da, eta idor xamar joan da guztua. Bai, azken bila bateak nahiko idor gandire, oain indu uri alde majo, eta pixkat ernatzen den berritze. Bai, etxeko bazka egiten duzutelikan, beti ere esaten da ez, azkenean gas non bat egiteko, lehenbiziko gauza esne on bat behar dela ez, kalitateko esne bat. Gero zuia prozesua ongi kontrolatu duzu, eskua baduzue, baina abia puntu hori da esne on bat ez. Bai, denen abia puntu hor da. Bazka albezain ongi bazkatu, esne lortzea, eta gero ja hortik egitxina, albezain ongitea. Bai, eta horretarako etxeko bazka egiten duzue, idorra egiten duzue, obeientzako siloa ere, doze nola antolatzen zarete? Idorra egiten dugu pixka, baina parte handi bat siloa. Hau nizetan ez da idortzen da, eta parte handi bat egiten dugu siloa. Behiendako aprotxezan dugu, eta bai. Bai, eta kanpotik erosten dena ze tokatzen da normalean? Bueno, belarri idorra pixka bat, eta gero luzerna ere erosten dugu, bai. Neguko gehien bat. Bai, eta, esan dugu kalitatezko esnea behar dela, eta baita ere behar dena da ardeiak genetika honekoak, ez? Zuek latxa arrazarekin lan egiten duzue, latxa elkartzen ere sarturik zaudete lanan ez, eta, ez dakit hartaldea izaten genetikok ere poliki-poliki hobetzen edo zaila da hobetzea asko. Bai, hobetzen da, urtetik urtera itzen da mejoria, luzera ikusten da mejoria, asmentan itzen da golpe pixka, eta gero igual ikusten da nahiko luze, baina beti hobetzen gaten da, eta urte luzetako lana da, baina ikusten duzenen emaitza gero eta hobera dena, horrek animo baten du segitzera. Bai, eta orain iraia urreirua udazken parte hau ere, zorionez azken urtetan nahiko epel joaten da ez, egoa izearekin, eta aukera polita izaten ere ez, turistentzat ere, zuen gasnategi ingurutik pasatzeko ez, bideara Kostariko bordara joan, eta egun politak izaten dire ere turistentzat ez, pixo bat egun pasa mugitzeko ez? Bai, normalean udazkenen tarea honiz jende biltzen da, bakarrik aurten nola ez dakigun zertaratuko garen, baina, posible bada, gu segituko dugu beti bezala bisita batzuk inez, orain dago etako garai lasaiena, izaten da lan honi ziteko, baina, gasna itea eta gardi dizte garaia ez da, eta, tranquiltxago hartzeko, gardi parte baina mendin daude, eta, pixkat zaindu, eta etxekok ere pixkat zaindu, inguruek, eta, bai. Bai, eta, bai, jendeari komentatu ez, interesa izan ezkero bisitak idatu itan parte hartzeko, eta, telefonoz deitzeko, ez dakite web horrean hartzen den zenbakira, mugikorra deitzen dute, edo fijora, edo nola antolatzen duzu, Bai, batzu mugikorrera, bertza fijora, eta bertzatzu WhatsAppez, eta hoxe gaten gara taldeak inez, eta jendeai albezen alduenek konfirmatzen du, eta generalen patzen du ordu batzu gila guri bai haziendak eta bai gasna asuntuak guztien dakunean bai. Bai, Julen, ikusten dugu zuek betiko martxan, ongi jarraitzen duzuela lanean, espero dugu, hor kamaratan da duzuen gasna hori dana, poliki dana saltzen joatea, eta, duen urten berriz ere horra gozarete kalitatezko gasna ekoizten, eta, jendeak, eros dezala eta dasta dezala. Eskarrik asko, Julen, usten zaitugu lanean. Mila eskar eta ongi segi honen gara. Bai, izan ongi. Gero arte. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.
Sindikatuaren atalean gaude eta oraingoan Nafarroako Ene sindikatuko koordinatzailea den Felipe Txitxikiarekin gaude. Eta Felipe, iraian sartuak gaude, azken aldian zurekin, bideokonferentziaz ere maiatza aldean egondu ginen, eta egia esan, hilabeteak nahiko agudo pasatzen dire, eta ez dakit pixka bat pandemia egoera dela eta nola joan dire pixka bat, ekaina uztaia abuztuako hilabete hauek? Bueno, pandemiak sektore batzuetan batez ere eragin desentea izan du, ez? Ari gara ikusten hor, adibidez, nahiko beldurtuta daudela ardogileak, eta hasieran ikusi genuen beste sektore bat oso kaltetua izan zen, ardiekin eta lan egiten dutenak, gartzaiak, batez ere, zailtasunak eta izan zirelako arkumeak ateratzeko. Pixkanaka ikusi da, lasaitasun pixka bat ere behar dela, ez? Horre, izan ziren industria aldetik ere, esnea biltzen duten industria aldetik, gazta egiteko esnea biltzen duten industria aldetik, nahiko beldurtuta zeuden hauek ere, gazta ezote zuten salduko, eta hasi ziren hartzai esaten, ez zutela esnea bilduko, edo agian, ardiak ezteko hain pelutzean, lehenago antzitzeko, baina, ikusi da, pixkanaka ikusi da, beldur hori normala da, baina ikusi da, azkenean janaria sortzen dugu nekazariok, eta jendeak pandemia egon o pandemia ez egon jatekoa behar du. Orduan pixka bat ikusi dugu alde hortatik ere, elikadura kate hortan abuso pixka bat ere eman dela. Egoera pixka bat aprobetxatuz, prezioa bera egin du, baina ikusi dugu supermerkatuetan alogorik ez dela gertatu. Orduan pixka bat alde hortatik salaketa hori ere egin beharrekoa da, ez? Hemen mundu gutxiari sakrifizioa eskatzen ari gara, baina, kate hortan segurazki ahulenak nekazariak dira. Eta ez da gaurko arazoa, prezioak hain eskasak izatea pandemia horretik ere alatziren, eta badirudi batzuk aprobetxatu nahi izan dutela egoera hori, oraindik ere prezio horiek eskasagoak izateko, ez? Orduan hori salaketa hori ere egin behar da. Uste dugu kontsumitzaileak jateari ez diola utzi. Orduan, badakigu hainbat sektorek batez ere restauranteetan eta tabernetan eta adibidez alkohola edo ardoa sortzen dutenek arazoak izango dituztela. Argi dago hor kontsumoa hori dela. Baina orokorrean ez dugu hori hola denik uste eta salaketa hori ere egin behar da. Bai, hori da, ez, azkenean, nekazari eta abeltzainak eguneroko martxan jarraitzen du lanean, eta kontsumitzaileok beraien beharra dugu ere, eta, leheno ere aipatu izan dugu, ez, behar bada pandemia honek, eta bereziki alarma egoerak, erakutsi dugu ikusteko zer nolako beharra dugun beraien ganez. Bai, argi dago edozein herrialdek behar duela gaitasun hori, ez? Bere janaria sortzeko gaitasun hori. Ez, nolabait horre elikadura subirautza esaten den kontzeptu hortan hori da segurazki parterik importanteena, ez? Herrialde bakoitzak gaitasun hori izan dezan. Ez bakarrik guk, besteek ere bai. Ez, eta momentu honetan arriskutsua iruditzen zaigu, nekazaritzan ari diren ematen ari diren olako ez dakit espekulazioak edo uste dugu segurazki hemendik aurrera nekazaritzaren arazorik handienetako hori izango dela. Sektore honetan ari direla sartzen nolabait jende dirudunak nolabait esateko lurra asko erosten ari dira, ez bakarrik hemen mundu mailako arazo bat da, eta guretzat kezkatzekoa da, ez? Nekazaritza hauen eskuetan eroriko balitz nolabait masiboki edo nolabait esateko. Uste dugu betiko nekazaritzak alde hortatik aberastasun horren reparto hortan importantea dela betiko nekazaritza hori, nekazaritza familiarra esan dugun hori mantentzea. Ordu uste dugu alde hortatik muga jarri behar direla, badakigu mundu kapitalista honetan olakoak esatea ez dela askorentzat zilegia, baina uste dugu aberastasunari nolabait mugak ere jarri behar zazkiela. Eta kasu honetan aberastasuna da lurra pilatzeari eta sektore honetan ez dakit nekazari kopurua bera egitea eta sortzea nekazaritza bat industrialagoa non jabeak langileekin
eramaten dituen aurrera bere lurrak, ez? Dugu mundu mailan kezkatzekoa dela egoera hori. Bai, aipatu dituzu superfizie handiak, ez dakit, pandemia honekin ere geroz da gehiago ohitura hartzen ari da, salmenta zuzena edo erosketa zuzen hori egitea. Ez dakit hori arautua dagoen edo, bueno, oraindikan gauza asko lotu beharra diren, baina ikusten da beste ate bat garrantzitsu izan daitekela, ez? Bai, nekazari txikientzat esan ditzagun nolabait esateko modu bat da, hori da salida bat, nolabait esateko. Bai bere produktua transformatzen dutene, gazta egileak edo mermelada egileak edo ardogileak ere bai, eta baita zuzenean saltzen dutenak ere. Hori dudik gabe alternatiba bat da eta oso garrantzitsua eta bultzatu beharrekoa, ez? Baina, bueno, horri pandemia aipatu dugu lehen, ikusi dugu hor ere arazo desente izan dela, merkatuak eta itxiz direlako, hor kritika desente egin genuen, batez ere Gipuzkoan ere eztabaida desente izan zen, hor nolabait eratuagoak daudelako merkatu hauek eta kontsumitzaileak ere gehiago jotzen duelako horietara, eta hemen ikusi dugu supermerkatuak mugarik ez dutela izan, mugak edo, bueno, nolabait esateko haiek ere bere neurriak hartu dituzte, eta kaleko merkatuetan zergaitik ez. Gero pixkanaka, adibidez hemen Iruñean, Landabengo merkatua martxan jarri zen, baina, bueno, hainbat merkatu ez da atera, urtean zehar ateratzen ziren hainbat merkatu ez da aurrera atera. Orduan, bueno, kezka hori ere azaldu dugu eta, bueno, uste dugu horre ere neurriak hartuz posible dela merkatuiek aurrera ateratzea. Horren ordez, jende asko, bueno, mugitu da eta etxez-etxeko salmenta egin du. Eta, bueno, egia esan, batzuk aurretik lehen ere egiten zuten, eta beste askori balio izan dio olako saiakera bat egiteko, eta hemen entzun dugunaren arabera ez zaila gaizki joan. Gero esan behar da, denda txikiek ere, auzoetan eta nahiko ongi funtzionatu dutela, eta denda txiki horietan ere askotan nekazari txikiak nolabait hornitzen dituzte. Ordu, bueno, ikusi da lehen aipatu duguna, ez? Importantea den nekazaritza bat eukitzea herrialde bakoitzak, ez? Eta holako orain krisi honek zerbait erakutsi badu hori da, ez? Pentsa krisi honetan, bueno, nolabait birusa oraindik ere gogorragoa izango balitz eta karreterak eta itxiko balira, dependentzia legoken herrialde batentzat bere elikadura sortzeko gai ez balitz, ez? Orduan horrek ere ematen du zer pentsatzen. Bai, azken aldia maiatzen ere PAK edo nekazaritza politika bateratuaren inguruan solastu zinen, Felipe, ez dakit orain ze berri dire PAKaren inguruan, ze aldaketa ditugu? Bueno, PAK honen aldaketa esan luzatzen ari da, ez? Berez, hurrengo urtea behar luke, reformaren lehenengo urtea behar luke, ez? Normalean, 7 urtero izaten da holako reforma bat, eta kasu honetan 2 urteko atzerapena izango dela, argi dago, horrela da. Eta momentuz hurrengo 2 urtetan lehengo modeloakin jarraituko dugu. Lehengo modeloa, baina hori bai finanziazio berriarekin. Hori da azkeneko hilabeteotan atera den berria, ez? Nolabait ja hori adostu dutela. Herrialde bakoitzak zenbat diru jarriko duen eta paka edo finantziatzeko zenbat diru erabiliko den. Orduan horre berri hori ja atera da. Eta, bueno, batzuk esan dute ez dela diru gutxiago jarriko, baina, bueno, benetan ez da hola, ez? Ikusten badugu nolabait diru hori, diru horren balioa biharko egunean, bai diru kalkulatzen da, ehuneko 12 gutxiagoan finantziatuko dela PAK hori. Orduan, bueno, berria hori da, ez? Gutxi gora bera, ehuneko 12ko jaitsiera bat izango dela orokorrean. Bai, azkenean garrantzitsua da, ez? Diru laguntza hauek nekazari eta abeltzainentzat, ezinbestekoak zoritxarrez gaur egunean, ez? Bai, dudik gabe garrantzitsua da eta zoritxarrez dependentzia ere badago diru laguntza horiekin. Esan behar da, PAKaren helburuak, bai berriak eta bai lehengoak ere gutxi gora bera ez direla aldatu, ez? Nolabait horre 3 bloke bezala daude alde batetik, nekazarien renta eta nolabait haiek bizi irauteko laguntzak, baina beste helburu batzuk ere markatzen dira, ez? Bai klima aldaketa dela eta, bai ingurugiroa dela
hor beste bloke bat bada, nolabait horiek sustatzeko eta horiek laguntzeko eta nekazaritza nolabait pixka bat jasangarriagoa egiteko. Eta bestaldetik baita ere animalian ongi izatea eta elikaturaren segurtasuna ere bai. Hemengo Europako nolabait estandarrak edo seguritate mailak eta bueno, ze produktu erabiltzen den nekazaritzan nahiko zorrotza da, bueno, zorrotza edo gutxienez beste herrialde batzuetan baino zorrotzagoa. Eta oraindik gehiago zorroztu nahi da edo gutxienez helburuetan hori aipatzen da, ez? Eta gauza guzti horiek azkenean kostu bat dute. Eta pixka bat horiek finantziatzeko ere erabiltzen da pak hori, ez bakarrik nekazarien rentak gora egiteko. Bai, zuek Nafarroako ene sindikatuak, Nafarroako nekazaritza beltzen desberdinak ordezkatzen dituzue, bai iparraldekoak, bai Nafarroako hegoaldekoak, eta garbi dago, ekoizpen sistema, pixka bat ekoizten dutena eta desberdina dela iparrean eta hegoaldean. Ezagit, orokorki pakak berdin eragiten diren bai iparreko zuen afiliatuei edo hegoaldean diren afiliatuei? Bueno, eragina guztiek dute nolabait pak horren dependentzie desente, sektore batzuk gehiago beste batzuk baino, ez? Horre historikoki horrela izan da gainera, sektore batzuk ez dira lagundu nolabait ulertzen zelako berez ja nahiko rentableak zirela, adibidez, txerriekin, olioekin intensiboki lana egiten dutenak ez dute urteroko laguntza hori bederen, ez? Badute nolabait inbertsioa egin behar dutenean edo gazte bat instalatu behar denean sektore hortan badira laguntzak, baina urteroko pak laguntza hori, urtero eskatzen den hori, adibidez sektore horiek ez dute. Gero, barazkiekin eta lana egiten dutenak herribera aldean ere, horiek historikoki ez dute hainbeste laguntza izan. Nolabait, lurra horiek nahiko hona direlako eta 3 laguntza egiten dituztela urtero eta badutelako rentabilitate bat. Askotan kexatzen dira, gainera, ez dutelako haiek apenas derecho hori. Hemen derecho gehienak edo urteroko laguntza hori, nolabait zerealekin lan egiten duenak eta baita ganaduarekin lan egiten duenak. Bai hartzaiak, bai behiekin lan egiten dutenak. Horiek dira nolabait urteroko laguntza hortan diru gehiago jasotzen dutenak. Beste sektore batzu, mahastiak ere ez dute laguntzarik historikoki, frutarakin lan egiten dutenak ere ez. Eta, klaro, askotan esaten da, derecho historikoak. Laguntza hauek batoz, hain dela 30 urteko desizio batzuen ondorioak dira. Ordu nolabait ere datuz joan dira, reforma laguntza horiek eta sektore horietan ere datuz joan dira. Baina, ikusten dugu adibidez orain nahiko larri dabiltzela, frutagileak nahiko larri dabiltzela eta laguntzarik ere apenas ez dutela. Orduan, reforma honek zer ekarriko duen oraindik ez dago argi. Argi dira esaten derecho horiek nolabait desagertuko direla, derecho historiko horiek nolabait referentzia hori moztuko dela eta pak berri batean ikusiko da orain nola eta zeini ematen zaizkion laguntzak, ez? Segurazki hori izango da nolabait pak zuzenagoa, gure uste zuzenagoa edo okerragoa egiteko, ez? Laguntza hori nori zuzendu eta baita ere oso importantea guretzat ze mugak behar dituzten. Horra hasieran orain dela hasi zirenean aurreneko nolabait komunikatuak pakaren inguruan, pak berriaren inguruan, aipatzen zen 60.000 euroko paka pertsona fisikoki muga bezala. Gure ustez ikaragarria da, 60.000 euro pertsona batek gaur egun nork irabazten du diru kantitate hori, ez? Ja, handia da. Baina azkeneko finantziazioa eta aipatu dugu nola negoziatu den, horrekin batera, ari dira esaten ere, muga hori ez 60.000, baizik eta 100.000koa izango dela. Orduan uste dugu hor moztu behar dela, ez? Oso garrantzitsua da nolabait muga jartzea laguntzei ere. Badirudi gure sektorearen kontra goazela, baina ez dugu horrela uste. Ezin da ulertu batek kristoen superfizie pila aurkeztuko duelako laguntza pila bat izatea. Nolabait proporzionalitate hori ezin da ulertu horrela. Mugak argiak izan behar dira eta mugak jarri behar dira. Eta pixka bat hori ere, ari gara defendatzen, Nafar gobernuak ere postura hori defenditu du ministerioan eta ikusiko dugu zer ematen duen horrek. Oso ongi, Felipe, aurrera gozo lastuko gara pixka bat ere gauzak lotzen dijoazen einean, pakaren inguruan, eta bitartean zuek segi zuen eguneroko martxan,
eta udazken parte horretan ere berriz ere elkarrekin egonen gara, eta ikusiko ditugu orduan ere ze berri diren, da nola doazen lanean nekazari eta abeltzainak. Eskerrik asko, Felipe, eta ongi segi. Bai, zuei eskerrik asko. Besterik gabe, iritsi zaigu agur esateko ordua, eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.